Kaixo, bale hau da probabilitateari buruzko lehenengo bideoa, bale? Azaltzeko teoria, nik manuala hartu dut, eta orduan jarraituko dugu manuala, teoria ikusteko eta gero ariketak egingo ditugu, bale? Bueno, hasieran badakizue definizio asko daudela, kontzeptu asko, baina, importanteak dira, ondo ulertzeko, bale? Bien, probabilitatea. Nik kalkulatzen dudanean probabilitate bat, kalkulatzen dut ia noiz gertaera bat posiblea den ala ez, bale? Orduan, zer da saiakuntza aleatorio bat? Aleatorioa izatea, esan nahi du ezin bada jakin zein den emaitza, bale? Adibidez, jakin dezakegu zenbat denbora behar du harri batek jausteko, baina ezin dugu jakin datorren asteko kiniela, bale? Orduan, zer gertatzen da nik harri bat botatzen dudanean? Pues neurtu egiten dudala zenbat denbora behar duen jaisteko, bale? Baina, adibidez, zein izango den datorren asteko kiniela edo zeintzuk izango diren primitiba kinielan agertuko diren zenbakiak ezin ditut jakin ziurtasunez. Orduan, hori gertatzen denean probabilitatea kalkulatu aldugu. Hau da, nik kalkulatu aldut noiz edo zenbat izan ahal diren primitiban edo agertuko diren zenbakiak. Baina ez dago ziurtasun osoa, bale? Ezin da neurtu ziurtasunez, bale? Bien, zer da lagin espazioa? Lagin espazioa saiakuntza batean aurki daitezken emaitza guztiak da, bale? Erderaz da el espazio muestral, bale? Orduan, adibide honekin ulertuko duzue, bale? Normalean izkiaz adierazten da, eta adibidez, txanpon bat botatzen dudanean lagin espazioa izango da aurpegi edo motz ateratzea, horiek dira posibilitate bakarrak, eta dado bat botatzean lagin espazioa izango da 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Ze horiek izango dira agertu ahal diren zenbakiak. Bale? Orduan, nik saiakuntza aleatorioa egiten dudanean aurkitu ahal ditudan emaitzak lagin espazioan barruan daude. Bale? Benga ba, gertaera. Lagin espazioaren azpimultzo bakoitza da letra larriez adierazten da. Gertaera motak. Bale. Oinarrizko gertaera ala gertaera elementala. Bale? Suceso elemental, erderaz, bale? Saiakuntzaren emaitza bakarraz osatua da. Adibidea, baraja batetik karta bat ateratzearen saiakuntza kontuan hartzen badugu, oinarrizko gertaera honako hau izan daiteke. Adibidez, urreko erregea ateratzea da saiakuntzaren emaitza bakarra, bale? Orduan horregatik gertaera elementala deritzogu, bai? Ze urreko errege bat dago, bale? Bakarra da. Orduan horregatik, karta bat edo hori da, karta bat ateratzean gertaera elementala izango da, bale? Bien, gertaera konposatua. Saiakuntza aleatorioaren bat baino gehiagoko emaitzaz osatuta dago. Adibidez, nik esaten dut karta bat hartzen dut, zein da urrea ateratzeko probabilitatea. Zenbat emaitza daude? Normalean karta espainiarrak badira, 40 karta daude eta 10 urrezkoak, bale? Orduan, 10 urrezko kartak daudenez, gertaera konposatua da. Hau da, emaitza bat baino gehiago dago, bale? Gertaera ziurra, hori da ziur gertatzen denean, bale? Adibide honekin ulertuko duzue. Dado bat botatzean, 7 baino gutxiagoko puntuazioa ateratzea. Bale, hori ziur izango da.
Edo adibidez, bi dado botatzen dugunean, batuketa izatea 13 baino gutxiago. Pues hori ziurra da, ezta? Vale? Venga, ezinezko gertaera, pues ezin da gertatu, inoiz ez da betetzen, vale? Adibidez, bi dadu botatzean, puntuazioaren gehiketa edo batuketa bat izatea, vale? Bi dadu botatzen baditut, puntuaziorik txikiena batuketa egitean da bi, vale? Orduan ezin da inoiz izan bat, vale? Vale, ba. Aurkako gertaera ala osagarria. A ber, parkatu ze mugitu da hau. Vale, parkatu, vale. Aurkako gertaera ala osagarria. Vale, erderaz da komplementario, vale? Bata betetzen bada, bestea ez, vale? Eta normalean jartzen dugu txapela, vale? Osagarria adierazteko, vale? Bien, orduan, adibidez, adibide honekin ulertuko duzue. Dadu bat botatzen dugunean, adibidez, gertaera izan daiteke bikoitia irtetzea, eta bere osagarria izango litzateke bakoitia irtetea. Vale? Orduan, bi hauek osagarriak direnez, batu egiten badugu gertaera eta bere osagarria, orduan izango dut espazio muestral osoa, bale? Izango dut saiakuntza aleatorioaren lagin espazioa osoa, bale? Oso ondo, venga, gertaera batera ezinak. Batera ezinak dira aldi berean gerta ezin daitezkenak, bale? Orduan, adibidez, dadu bat botatzen dudanean, bikoitia irtetea eta bakoitia irtetea ezinezkoa da. Aldi berean, ezin da atera zenbaki bat bikoitia eta bakoitia botatzen dudanean behin, bale? Orduan, kasu honetan, A izan daiteke bikoitiaren gertaera, B izan daiteke bakoitia gertaeraren probabilitatea, eta haien ebakidura edo ebaketa ez da existitzen. Konjunto bazio da hau, zeinu hau, bale? Orduan, ez dago elementurik haien arteko ebakiduran, bale? Orduan, bikoitia irtetea eta bakoitia irtetea batera ezinak dira, bale? Bale, ba. Honaino, definizioak eman ditugu, bale? Oraindik ez gara hasi probabilitatea kalkulatzen, bale? Horrengo bideoan gehiago ikasiko dugu, orduan zuek saiatu ikasten eta kontatuko didazue ia zelan ulertu duzuen. Venga, eskerrik asko, agur.